Kaixo, Rosin irratiak aurkezten du Prantxisen konsolatorioa. Eta laxeba goizteko saioan aintzinera segitzen dugu eta gaula tal berri bat esinatuko dugu, Prantxisen konsolatorioa. Konsultoria ez, Konsolatorioa ongi haitu duzu bai. Gure tartontan zuen kezkak haituko txugu eta aldela baulkoak ematen saiatuko gara. Eta gara diogunean, enaiz egunkariari publizitatea egiten ari, Ez naiz garazari, gure izan ere, bat arte honetan, gure irrateko kolaboratzen laguntza izanen dut. Batzutan aholkulari lanak egin dituzte eta bertze batzutan aholkulari lanak, hau da, aldena. Edo zein arazo duzula, zerbaitek eskatzen zaitula, zerbait konpontzeko konsultanen bat egin nahi duzula, edo bertzela, zure barrua ustu nahi duzula, hau da, zuen tartia, Prantxisen konsolatorioa. Eta lehenbiziko saio honekin hasteko hemen parean ditut gaur gure estudiora etorri zaizkigun bi laguna handi. Zaurine Mintxeta Leunda, medikuntzan doktorea, eta Argine Indauru Sakoneta, psikologian lizentziatua. Eta urtetan noski, psikologo lanetan, aitua. Egunon, Zaurine eta Argine? Egunon bai. Egunon bai. Zaurine, zu medikuntzan doktorea zarela errandugu, eskualdean mediku ezaguna minon, aurkez izagutu zure burua. Bai, zuk erran bezala, medikuntza lizentziatua naiz, Euskal Herriko Unibertsitatean, 8 urtez karrera ateri eta master bat egin nuen Massachusettseko unibertsitatean, insektiziden inguruko estudio bat ere egin nuen, gravitatea lortzeko, balkoitik lurrerako jauziak ere egiten dituen, pixko bat ikusteko nola funtzionatzen duen, eta gero, nengoela probestu eta, medikuntzan ere doktoretza egin nuen. Eta, boltxen Euskal Herrira etorri, oposaketak ateri, pintxo batzuk jan, eta, orain medikulanetan eskualdinari naiz, bai. Bai, zure hainbat artikulu lehitu izan jugu, eskualdeko eta Euskal Herriko hainbat edabietan, eta ongi. Eta Argine, ongitorria zuri ere, zure psikologo ezaguna zan jugu minon, despistaturik edo izan da tartian, aurkezia guzu zure burua, forez? Bai, mila esker bai, ni psikologian lizentzatua naiz. Nere garaian, Massachusettsen oraindik ez zegoen unibertsitaterik eta Iruñan ikasi behar izan nuen. Masterrik ere ez dut atra behar izan, nere garaian lana sorran bazen eta titulurik ez zuten eskatzen orduan. Baina gerora, nere jakintza berritzen joan naiz, poliki urtez, badakizu, egunero ikasten omen da zerbait. Ongi da, eta zuek ze mediku eta psikologo bokazioa edo nola? Ni bai. Neri beti gustatu izen zait psikologia. Txikitatik, erran daiteke, erakarri nauen mundu bada. Nire kasua desberdina da, ez? Ni oroiak hilea naiz, jangoiku pare, gau guzita moldatzen naiz ongi, kontua da, panpinekin tai jolasin aditzen itzela, gustatzen zitzaida, pixko bat, medikutan tai jolastia, eta, kontua da, kurrikuluma jaunzitzeko zerbait ikasi bartzen, eta, boltxen ez, medikuntza ikasti erabaki nun, eta mentxen gaude. Noski, zerbait egin bihar, eta, noski, medikuntza ikasi, Massachusettsera joan, gaur egun, edo zen gazte egiten duna, ez? Hori da. Tira, aurkezpenak egin jugu, eta, zuek lanien jartzeko tenoria da. Goratu, hau Prantxisen konsolatorio dela, edo zein zalantza duzuela, edo zein kezka, norbaitekin zerbait ere pasatu deizula, edo ez dakizula nahi jo. Lasai, hau da zuen txokoa, Prantxisen konsolatorioa. Eta hortako zegin behar duzuen, erresa, telefonoz ditu edo gure WhatsAppera mezu da didali. Gure telefonua bedetzi bat duzu edo gure WhatsAppan 6-8-6-6-4-6-9-4. Prantxisen konsolatorioa. Edo zein kezka, edo zein duda hemen gaude, deitu lasai herrian. Gure kezkak argitzen saiatuko gara, zuen kezkak argitzen saiatuko gara. Gaur hemen txugu eramezela, Zaurine eta Argine, medikuntzan eta psikologian lizentziatuak eta adituak, baino oroiakileak biak ere, behintzat bai. Bai, ni ere bai, noski.
gai guztiekin moldatzen naiz bai. Hala xeba, edo zein gairi buruzko kezka baduzuet, deitu lasai herrian animo! Ara, badirudi badugula dei bat, Frantsisen konsolatorioa bai erran? Bai, egunon. Bai, nortzatxuko eta nondi deitzen duzu? Ba, ni aritz naiz, anizti deitzen dut. Ongi dari eta ze problemazo? Bueno, problema, ba bire, ni irakaslea naiz, eta hoxe. Irakaslia? Konten egonen zara ba ez, uztailaren bata, oporrak hartu berriak, Baito, hortaz deitzen dut, hilebeteak nituen bai, ekainan 30 noiz ailegatiko desiotan, Ta atzo oporrak hartu nituen, eta zer naiz bertia, ja, aspertu naiz hainbertzo oporrekin. Aspertu minen ez dira, 24 ordu bere pasatuta. Bai, kopuru, zein portatu horrek. Ez dakit ze pasatu daiten. Gaur, raro, diekin naiz, Eskolara gana nuen eta etxia dago, hau ezintasune. Ara ba, kasu arrarua. Bueno, adituen eskutan utzeko zaitut, ja zaurinek eta harrinek zer dioten. Ba, egierran kasu bitxia da bai. Eta gaur goizeko kontua dela diozu? Bai, atzo atxaldean konten nindagon, baina gaur goizean ez dakit aspertu ekin naiz. Ta, ez dakit, 2 hilabete zola irautenako duten. Ja, patologia sakona inundikan ere, eta pixko bat gehiago izautzea dela zer gertatzen zaizun. Gaur goizen ez duzu deus berezirik edo egin? Ba, ez dakit, beti bezala, jeiki, laranja zukua hartu, gero egunkaria begiratu pixka bat, gainetik, kafesnea hartu dut, eta egunero bezalaxe, kafesnea hartu eta kakiteragatia bat izaten da. Ja, eulien dantza antzi zaizu aztertzia. Negarze, igual, hori da, eskolara joan ezin zarelako barkatu hola galdetzia, gauza larriak dire eta sintomak sakonki aztertu behar dire. Ba, zu ona zara, ez dakit nola asmatu izun, baina nigerta nigerraitu naiz gero bai, egia da, Eta ez, etzen kakagaren gatik, egunero bezala indut. Baina, bai, ikasleak ez ditut irailera artekusko. Ta 2 hilabeteok luze inen zaizkit, ez dakit mundue gainera torri zait desesperatu nago, ez dakit zerrin. Ba, tira. Zuk egin behar duzuna, denbora libreaz gozatzea da. Nikola, profesionaltasun oso zerraten datzut, profesional ona naizerako. Ekintzak egin, burua bertze zerbaitetan izatea ona izaten da, Idukitzea hor pentsamentua. Ba, baina, eta zeinen dut. Ez dakit, gotu zaizu adibidez 8 dantzatzen hastia. 8 bai, 8 eta 9 ere bai, baina medikoak ez errandat, belaunetako minez nago eta errandat ez bortxatzeko, Ez ibiltzeko eta ez dantzatzeko sobera. Trizikloa edo hartu, itzuliska bat edo eman, izan daiteke soluzioetako bat? Bai, izan daiteke, bai. Trizikloan zirrikek pintxetu zazkiten eta, ez dakiz zarrin. Interneten esartu altzara eta arateta ona tibili. Ba, baina seinale ez da ongi jatzen anitze, animeleko pazientzia behar da eta ez, desesperatzen naiz. Ez dakit, lagunekin musian jokatzera joan adibidez. Bai, musian, bakarrik, 4 irakasle ginen herrien eta 3 oporretara gandire. Gainera denbora luzeko, uda guzirako, eta bakarrik guzen haute, solitarioan ere. Ez dakit, ez dakit oso bat erraxea. Biblia do lehitu duzu? Biblia 7 aldiz, baina bertze liburu guziek eskolatik hartzen dituen, eta eskola etxie dago, eta zein bardunik 2 hilabetoketan. Ba, ez dakit. Nire irtenbide bakarra gogotzen zait, bakarra. Zergatik ez duzudan, bira, hau izatzen alda soluzio bat, ostalaritzen edo dantxarin edo ibardingo bentan batin lana edoskatzen? Ja. Igual berando xamarri izatzen alda ez? Horro, por guti izan entzuzu. Ez dakit soluzio zen izatzen alda. Bueno, lana eskatu, izan daiteke, bertzeleko ematean, baina ez dakit. Bai, klaro dago, zure sintomak ikusita patologia hori dela, Bai, nik erranuke, hori, irakasleen oporrak luzi dire zuretzat. Ba, opor gutxi gotxun lan bat lortzen saiatu beharko zenuke, ez dakit, hola, kurrikuluma bialtzen nahiko lan izan entzenuke, iduitzen zait horrek okupatuko zizula denbora, eta, kasu hortan udatita batin pasatuko zaizu. Bertze lan bat, ostalaritzan, ez dakit, eskertzen dire, aholkuek, baina konturetu naiz ez nago lain desesperatu, eta azken finean 2 hilabete segiden pasten dire,
Ta zerbait ere inen dut, Hala ere, bueno, eskarmile, Hala, segi ongi. Zuri, animo. Animo, bai, animo. Ez, moztu dut segitu gainera, Uste dut, konbentzitu zuela, zailan eskak. Prantxisen konsolatorioan segitzen dugu, edozein kezka duzuela, edozein duda, edozein arazo. Ara, badugu bertzei bat, Prantxisen konsolatorioa bai erran? Bai, egunon. Egunon bai, nor zatuko eta nondi ditzen zu? Bai, erratzotik deitzeut, ostapolotik. Ongi da, eta zein da zure kezka? Kezka? Ez, nik ez du kezki, ni edarki bizi naiz. Eta zure deiaren motiboa zein da ba? Ez, baina ez da xorosin edo, ez. Bai, xorosin da bai. Ongi, ez, atzo errantzinuten, zuen atal hortan zera behiak salgai bazirela. Bai, merkatu txikiko atali izanen zen edo... Bai, hoix eta bera, eta oino hala daude, salgai dire, eta behiak hortuzu eta gusten altut. Ze behiak? Zera, barkatu minon, bertze telefonu bat ditu barko duzu, guain, Frantxisen konsolatorioa atalien gaude. Baina, zuzenean hainaiz edo, gero iso deitikot, bai. Barkatu, Aio. Ez da zen, lasai. Zuzeneko konduak, tira, Prantxisen konsolatorioan segitzen dugu eta badugu bertzei bat, Prantxisen konsolatorioa bai erran? Egunon, Irure naiz, Doneztutik deitzen dut. Ongi da, eta zinda zure arazoa, Kontua da, oain dela 2 aste, mediku azterketa bat egin ziatela eta emaitzak eman berri dizkiatela. Barkatu Prantxis, startian sartuko naiz, hau grabia iduditzen zait, eta zein dire emaitza hoiek, posible da jakitia, ni behintzat aztertzeko pres naiz, Mila esker, Kontua da, emaitzak eman berri dizkiatela erramezala, eta bertan agari denez, kolesterola ikaragarri goian dut, eta triglizeroak ere bai? Ai, aman. Kasu hortan, ordun medikura joan barko zunuke, lehen, denborikan galdu gabe. Bai, izan naiz. Ta kontua da, alkoholik ez zeateko alkotu delala. Bai, alakotan konbeni izaten da bai. Alkola arrastxarra da, kolesterorentzat kasu mazazue. Uda hontan badaki guzte tokatzen den, kaso bile San Fermintan, Arantzako bestetan, uda hontan zaintzia komeni da. Bai, horrengatik deitzen dut. Kontua da nire kasuan ez dela, aitzerraixa izanen, txaranga bateko musikarienaz. Ara, Paristik datorren musikaria zara. Ez, Doneztukoa arrandut lehen. Ta tira, kontua da, uda hasi bertzerik ez dela egin, eta ez dakit zer egin. Badakizu udak nola izaten diren, oain trago bat, oain zikiroa, gero afari elkartean, eta horrela ezinezkoa da gorputza zaintzia. Neska, aurten atseden hartu beharko duzula iduritzen zait. Nio nola eginen dut? Uda hasi bertzerik ez da egin, errandizut, eta talde ezin dut zintzilik utzi. Gainean ere taldekidei nola ratxen aldiet. Ez lukete enten joko? Karo, hemen kasua da, bombua nola jotzen den, ez? Pun, edo pun, ez da gauza bera. Orduan, nik aholkatuko nizuke, suabixego jotzeko. Posible da, dena uztartu. Gainera, zure partez, erran behar da, kasurik gordinenean ere, arrautuko dutela bertze bat, tranquil. Aizu, ze instrumentu jotzen duzu ba? Errandua, bomboa. Bomboa, ez da? Ara, ez dakit, kasuntan ez duzu bertze irten biderik. Arrazoia duzu. Ezin duzu zintzilik utzi, trompeta, saxofoia edo tromboia joko bazenu, nire komendio atseden hartzia litzateke. Nik egitan hoi komendatzen datzutela, baina bomboa ezin ezkoa, Kasun larritasuna ikusita, nik uste dut ez duzula bertze irten biderik. Ez, bizi arriskatu beharko zu. Herriz segitu, inoalik eta pekatu gutxin eginez. Anteintzen diazu, ez?
Bai, enteintzen dizut. Mino zaila da, xoko, katxia bueltaka, gero zikirua, kontroltzea zaila. Gainera udan lortutako xoxa biharrezkoa dut, gero ikasketak ordaindu ahal izateko eta lana guztia. Maeska, sentitzen dut minon zure esku dago erabakia. Osasuna dososa. Erabakia zaila da, hori zuk hartu beharrekoa da. Hoi gurekin baina almohadarekin konsultatu beharko duzula iruditzen zait. Bai, Ba, lehin beharko dut? Medikuak? Medikuk ze? Ez, deus, hala. Bertze bat arte, mila esker. Aio bai. Tira, oaingoan ez du irte mire topatu bino, zein entzaio. Badugu bertzei bat bai, Frantzisen konsolatorioa bai erran? Bai, zera, eta behirik balduzu esaltzeko. Ai, ama, en fin. Txikea,